Hasieran esan bezala, atal honetan jauziez arduratuko gara. Beren helburua badakizue, gure ahalmen motorea gehitzea. Ea ba, denok prest, hasi ba errenka, 5 jauzi hanka batez eta beste 5 beste hankaz. Ekin lagunok. Jauzi egin, orkatza txikiak bezala. Orain, trostan arituko gara. Lurreko hanka aldatuz, jauzi egin eta 2 belaunez goraize txiki bat egin ondoren. Jauzi egin, 2 belaunak bularrera bilduz. Bi oinez indarra hartu, jauzi egin eta airean arku bat osatuta 2 oinen gainean hartu lur. Jauzi egin eta airean bira bat burutu goitik beherako ardatzaren inguruan. Orain, orkatzaren jauzia egingo dugu. Orain, hanka batez jauzi egin, 2 belaunak elkartu eta 2 oinen gainean lur hartuko dugu. Orain, goraizeak. Jota dantzan ohikoa den jauzia burutuko dugu. Aupa gazteak. Hegalditxo deitu dugun jauzia orain. Hurrengo jauziari karpa deitu diogu. Hurrengoari zangoka da. Aurreko zangokadari lotu bira bat. Bukatzeko jauzi egin saguaren gainetik.